Muchísimas gracias. Eskerrik asko, Kortina irakaslea. Eta orain, erabat aldatuko dugu gaia, unibertsoaren jatorri esploratzen diharduen aditu bat hartzeko. George Smoot fizikari estatubatuarra. Smootek fizikako Nobel saria jaso zuen 2006an, gorputz beltzaren forma aurkitzeagatik eta mikrowinen ondoko erradiazio kosmikoaren antxiotropiagatik. Bestera batera esan da, bere ikerkete jatorrizko unibertsoan irregulartasuna zeudela frogatu zuten. Hau da, Big Banga baino geroxiago, irregulartasun horien galaxien ondorengo eraketaren jatorria izan zirela. Irakasle emeritua eta University of Science and Technologyako oinarrizko fizika zentroko zuzendaria izateaz gain, Parisko Unibertsitateko astropartikulen eta kosmologiaren laborategiko fizika kosmologikoaren zentroko lehendakaria ere bada. 2020az geroztik, gainea Donostiarekin harreman estua ere badu, DIPC-ria txikita baitago. Bere hitzaldiak gaur egungo kosmologia izena du eta besterik gabe, berekin utziko zaituztegu. Jaun Andreok, George Smoot. Let me see if I get my computer started, but first I want to, if I can get it started, I want... Mila esker. Azteko, gustatuko litzaidake esatea, hau luxu hutsa dele, Passion for Knowledge jaialdian egotea luxu hutsa da. Nik bidaia hau duela 3 aste, hasi nuen Txinara abiatu nintzen ona, nekatuta iritsi nintzen, baino ez dute hitzaldi bakar bat ere huts egin, dena oso interesgarria iruditu zait, zorionak langile guztiei eta bereziki interpreteak egin duten lanagatik. DIPC-ko lankide guztiei Ricardori mila esker, eman diazuen laguntza guztiagatik. Mila esker denoi. Denbora gehiago izatea gustatuko litzaidake, denokin hitz egin ahal izateko. Ikustagunea aurkezpena badabilen. Ia prest nagoela, zango nuke. Okay. Bai, badabil ez da? Badoa. Izenbora pixka bat aldatu egin dut. Bai, etorkizuna erantzi dut hemen kosmologia, gaur egun eta etorkizunean. Guztiaren edo osotasunaren sortzeaz ari gara gaur egunera arte. Eta etorkizunerantz proiektatzeko gaitasuna, ze gerta daiteken. Uste dute izenburua handinaia dela, baina esan behar dut zorionekoak garela, ze demoran atzera egiten dugunean konturatzen gara gauzak simplifikatu daitezkela. Beraz, espazio eta denbora sortzea hitz egingo dugu, esango dugu ze gertatu zen, hastapenean, izarren eta galaxien lehen belaunaldia hitz egingo dugu, eta gero bizitzaren sorreraz. Prozesu honetan abiatuko gara, eta hau asko sakonago ezagutu dugu azken 100 urteotan. Gustatuko litzaidake lehenik azaltzen nola hasi genuen transizio hau, kosmologiarako transizio hau. Horrek atzera egitera behartzen gaitu, bidean egon diren filosofo batzuetara. Haiek espekulatu zuten galaxia batean geundela, izarreko osatua, uharte bat zen unibertso batean bizi ginela, zioten beraiek. Hemen Henrietasun limiten lana ikusten dugu, garrantzitsua izan zen, aro horretan kosmologiari buruz gehiago ezagutze aldera. Edwin Hubble ere hemen ikusten dugu, bera hasi zen nebulosaren behaketak egiten, Andromedarena garaian zegoen teleskopiko handiena erabilez. Eta izar pulsatzaileak aurkitu zituen nebulosan, izar aldako
zefaleidak. Pulsazioen maiztasuna eta itxurazko distira neurtu zituen, eta konturatu zen hor korrelazio bat bazegoela Andromerako legusarako distantzia zein zen demostratu zuen. Eta esan zuen hori 2,3 milioi argi urtekoa zela, eta gainera esan zuen baita ere lotura zuzena zegoela zefaleida aldagai baten argitasunaren eta pulsazio aldiaren artean. Beraz, hori dago astronomiaren jatorrian, hasieran geroztik, asko aurreratu dugu, eta orain uin luzera gorrira aldatzea hitz egingo dugu, Hubblek aurkitu baizuen bera. Unibertsoa handitzen ari da modu linealean. Hori da ondorioa. Eta zer esan nahi du gorrira aldatze horrek? Urrutitik erreparatzen badiogu, izarren argia, galaxien argia, ikusten dugu gorrira mugitzen dijoazela. Uin luzera alde horretara mugitzen dela. Eta Hubblek pentsatu zuen galaxiak urruntzen ari zirela. Orain aldiz ikusten dugu espazio guztia zabaltzen ari dela, luzatzen ari dela. Mugitze hori, gorrirantza mugitze hori horrela azalduko litzateke, baina hori pausoz pauso ikusiko dugu, pixkanaka, pixkanaka. Hubblek beraz, grafiko hau sortu zuen, eta lege unibertsal batera heldu zen, arrazoia zeukan. Eta hemen daukagu hori adierazten duen evidentzia. Hor, ezkerraldean daukagu hidrogenozko lanpara bat, argi bat. Edozein bombilla bat izan liteke, horrek distira bat ematen du, argi bat ematen du, eta hidrogeno atomoak itzikatzen ditu. Eta horiek ere distira bat ematen dute, argi ematen dute, eta hemen ikusten ditugu lerro argitsu horiek, lanpara honetan gertatzen direnak, hori duela 100 urte ere erabili zen. Baina lerro horri erreparatzen baldin badiogu, ikusten dugu hidrogenoa egon badagoela hor. Eta atomoak daudela, eta horiek kuantizatuak daudela. Hori da lanpara hori esaten ari zaiguna. Aurrerago, ikusten dugu 3 linea daudela, berez. Eta uste dugu elektroiak direla, energia altuko egoera batetik energia gutxiagorako egoera batera pasatzen direna. Beraz, energia egoera kuantizatuta daude. Hori da, lerro horiek esaten digutena, irudi horiek esaten digutena. Hau ja oso interesgarria da, ze hemen hasten gara ulertzen zein den mekanika kuantikoa. Ulertzen hasten gara, 1920 da hau, hastapenetan gaude, eta lerro horiek beraz, adierazten digute, edo ematen digute, leio berri bat, ez da? Beste bat. Ikusiko dugu bitan banatzen direla. Hidrogeno atomoak eremu magnetiko batean daudela, eguzkiaren eremu magnetiko batean, eta orduan elektroi horiek biratu egiten dute, eta dira elektroi batzuk gora edo bera doazenak. Hau da, zentzu batean edo bestean bira egiten dutenak egia esan. Beraz, hori ikusten dugu, eta eremu magnetikoa handitzen bat dugu, ikusten dugu zer gertatzen den, efektu hori dugu. Iker dezagun gehiago. Eta badago beste maila bat, askoz ere sakonagoa dena oraindik. Hiperfina den maila. Beraz, lerro hauek aztertzean tresna bat ematen diegu astronomoi eta aldi berean gero eta gehiago ulertzen dugu atomoen egiazko izaera. Hemen ikusten dugu Oriongo nebulosa.
ikus dezakegu zeruan, teleskopiorik gabe, baina, teleskopioarekin asko hobeto ikusten da, noski. Ikus ditzakegu hidrogeno lerroak, eta joan gaitezke desplazamendua neurtzen gorrirantz. Hemen beste galaxia bat dugu, urrunago dagoena, eta ikusten dugu lerro hori mugitu egin dela, leku aldatu dela, ikus ditzakegu bi posizioak. Lerroa desplazatu eginda gorrira, eta ez naiz esaten ari zehazki hor dagoela gorrian. Baina uin longitude luzeago batera leku aldatzen ari da. Eta are urrunago dagoen galaxia bat ikusten badugu, ikusten dugu lerroa are gehiago leku aldatu dela gorrirantz. Eta Hubble galaxia hauek hautatu zituen, distantzia diferenta zutelako lurrarekiko. Eta gero badugu beste galaxia bat are urrunago dagoena, eta ikusten dugu lerroa are eta eskuinerago dagoela, eta horrela jarrai genezake. Ikusi dugu, hain urrun joan garela, azkenan lerroa ez da agertu ere egiten grafikoan. Arago joan gaitezke, eta ikus dezakegu, badirela galaxia batzuk gure teleskopioekin gaur egun ikusi ere ezin ditugunak. Horiek dira jatorrizko datuak, garai hartan argitaratu zirenak. Horiek dira jatorrizko datuak, Hubblearen jatorrizko datuak. Hubbleek galaxia desberdinak ikusten zituen modu individualen. Eta Hubbleak interpretatu zituen datuak Doppler efektuaren interpretazio gisa. Gaur egun interpretatzen ditugu datuak desplazamendu horren gorrirantz doan leku aldatze horren gisa. Eta eskuinera begiratzen badugu ikusten dugu aurrera egin dugula Hubbleen garaietatik. Eta orain gorrirantz leku aldatu ala ikus dezakegu eguzkiak gorputz espektro beltza duela, baina gorrirantz joanela aldatu egin behar dugu iragazkia, bestela ez dugu ikusiko lerro hori eskuinera. Hau da, ardatz vertikalean zuzenketa batzuk egiten ditugu, hobeto ikusteko datu horiek. Eta ikusten dugu progresio bat dagoela. A redshift, which is on the scale of 1, that's with Hubble we got. Eta horrela, jadanik lortu dugu eskualdatzea gorrira egitea bat eskalan. Eta orain, teleskopio berriekin irits gaitezke 8 eskala batera. Hau da, ari gara, 9 eskala zere bai. Gero eta urrunago iristen ari gara teleskopio berriekin. Eta hor, jadanik zehaztasun handiagoz aztertu dezakegu unibertsoaren hasiera. Guk bagenekien denbora nola hasi zen ideiaren bat bagenuen. Hau da, pentsatzea ere denborak hasiera bat duela oso zaila kontraintuitiboa da. Baina denbora nonbait hasi egin zen. Bueno, denbora eta espazioa zebi gauzak lotuta daude. Hau da, egongo zen espazioaren hasiera eta denboraren hasiera. Eta une hortan inflazio une bat gertatu zen. Hau da, ingelesez eta gaztelaniaz hitza berbera da, euskeraz ere bai. Eta urte asko geroago unibertsoa bihurtu zen unibertsu garden bat. Eguzkiaren azalerari erreparatzen badiogu, azalera opakoa da, ezin dugu erdigunea ikusi, hau da gas bola bada, ezin dugu erdigunea ikusi, bakarrik ikus dezakegu eguzkiaren azalera. Eta unibertsoak jarduten du antzeko modu batean denboran, baina ez espazioan. Hasieran denak suzko bola batean geunden, hau da eguzkiaren barruan bageunden bezala, baina gero unibertsoa edatu zenean eta denborak aurrera eginela, ia 400.000 urte geroago unibertsoa bihurtu zen leku gardena, eta horrela argiak bidaia zezaken unibertso osoan zehar, eta hori oso garrantzitsua izan zen. Hori ulertzen hasi nintzen jadanik denbora mordoa eta esperimentuak egiten nintzen horren inguruan. Eta gero hasi ziren galaxiak
eratzen eta objektu interesgarriak planteatu beharrako galderetako bada, nola biziraun dezake galaxia bat suzko bola horren aurrean. Oso zaila da, ezta? Beraz, uste dugu badakigula nola funtzionatzen duen, nola bizi irauntzuten galaxiek suzko bola horren aurrean, hori egon baitzen hasieran. Ea gai naizen hori guztia azaltzeko. Ezkerrean dugu hainbat diagrama. Nik duela 34 urte egin nituena. Hau da, lehen diagraman ikusten dugu radiazioaren neurketa longitudearen neurketaren arabera. Ni fizikaria naiz, beraz, nik sinesten dut energiaz, beraz, beti energia terminotan hitz egiten dut. Eta hor ikusi dezakegu arranpala bat duela, igo egiten dena, eta hango ja gailurreraino iristen da, eta gero jeisten hasten da. Eta hori aurre ikusi zuen Planckek gorputz beltza aipatu zuenean. Hau da, kurba bat izan bertzuela, hori 1900 batean argitaratutako artikuluan esan zuen. Zer kontatzen digu diagrama horrek? Diagramak esaten digu unibertso primigenioa oso leku trinkoa zela, hau da, izar baten erdian egotea bezala. Hori da esan ziguna, hori oso garrantzitsua da. Beraz, Stephen Hawking, nik berarekin lan egin nuen eta datu horiek erabilita, goiztiarrak nik Rogelesekin lanean ibili nintzen. Eta esan zuen, gaur egun behar adina datu ditugu jakiteko ikusten dugun radiazio hori, unibertso primigeniotik datorren radiazio hori, beharaina homogenoa dela, eta orduan kalkulak egin ditzakegula, eta horrela estrapolatu ditzakegu datu horiek atzerantz, eta ikus dezakegu temperatura igo egiten dela, eta trinkotasun nahikoa dagoela energian, nolabait unibertsoa behartzeko eta bakantasunera itzultzeko. Datu nahikoak izan genituen, teoria hori argudiatu ahal izateko. Galdera garrantzitsuena hauxe da. Lehen diagrama horretan, ikusten dugun horretan, erakusten du ze uniformea den unibertsoa. Eta uniformetasuna hitz egiten dudanean, ari naiz hemen lurren aurkitzen duguna baino handiagoaz. Hau da, lurra esfera bada, baina ez da esfera perfektu bat. Hau da, distortzionatu egiten da pixka bat, ia 20 kilometroan. Beraz, unibertsoa uniformeagoa da lurra baino. Oro har, desente uniformea da, beraz, sinestezina da pentsatzea unibertsoa modu beroan eratzen dela norabide guztietan. Zergatik da horrela? Hau da, hartzen badugu zerua, zeru eder, uniformea, eta erreparatzen badiegu kontrastei ikusten dugu bigarren diagrama hori. Bi irudi ditu, alde batetik dugu ardatz vertikalean planoa, gure galaxiaren planoa, hau da disko baten antzekoa, hau da gari bateko disko floppy horien antzekoa, oso laua da eta itzela da, oso handia da, distorsio txiki bakar bat du erdigunean. Beraz, ikusten ditugu bi puntu, eta hori da beso espirala, kiribila gure galaxian ikusten ari gara norabide batean, kiribil hori, baina beste aldera begiratzen bali badugu, ikusten ari gara beste norabidea kiribil horretatik. Horregatik ditugu bi puntu, eta horrela variazio txiki bat dugu bi norabidetan. Duela 34 urte nik esan nuen
horrek adierazi egiten zuela eguzki sistemaren mugimendu erlatiboa fotoien zero markoari dagokionez. Hau da, radiazio horren mugimendua da unibertsoaren hasieratik datorrena. That part of the redshift or blue shift is Badakigu gorrirazko lekualdatze horren zati bat gertatzen dela mugimenduak daudelako. Galaxiak mugitzen ari dira beste galaxien inguruan, eta hemen nabaritu egiten dugu erakarpen hori. Erakarpen bat baitago errotazio mugimenduaren kontra, doana galaxiaren kontra. Eta beraz galaxia berez mugitu egiten da unibertsoan barrena, eta horrek energia asko eskatzen du. Astronomoak ez zeuden oso ados. Fisikariak bai, fisikariak ados zeuden, baina hainbat kalibrazio egin ahal izan genituen, eta gure datuak horren onak ziren, ezen ikusi ahal izan genuen lurraren mugimendua eguzkiaren inguruan. Ikusi ahal izan genuen ze modifikazio egon ziren mugimendu horietan eta datu horiek erabili genituen gure emaitzak kalibratu ahal izateko. Eta hori da duela 10 urte aurkitu zen zerbait. Beraz, bi polo horiek kendu ezkero ikusten dugu galaxia erabat saturatuta dagoela, kolore gorriz ikusten da, baina beste norabideen begiratzen badugu ikusten dugu eskualde batzuk urdinez daudela, horiz, gorriz, eta bar. Beraz, horiek dira, eskala handiko egiturak unibertsoan ikus ditzakegunak, horiek dira frogatu ahal izan ditugu gauzak, hau da, objektuak direla, eta unibertso primigeniokoak direla, hau da, objektu horiek hor egon dira hasiera bertatik duela denbora askotik. Adibidez, pentsatzen badugu, unibertsoak gure adinkidea dela, adin berbera duela, orduan gure jaiotzaren ondorengo 12 segundora ari gara hitz egiten. Neri iruditzen zait hori dena oso errakargarria, zirraragarria. Nire lakiren gana joan nintzen eta esan, azkenean badugu frogarik, inflazio horren froga, azelerazio exageratu horren froga. Denbora eta espazioa sortu zuena hasiera batean lehen momentu horretan. Eta hori dena nola baita esateko mekanika kuantikoaren fluktuazioei zor zaie. Baina lehendik hori azaltzen hasi aurretik hemen ikusten dugu Hubble. Hemen Hubble satelitea. Ez da kasu horretan pertsona baizik eta orain ari gara teleskopioaz, sateliteaz. Eta ari gara ikusten eremu ultra sakona Hubbleen. Eta ari gara 1000 milioi urtez unibertsoa sortu zenetik, Big Bang-etik. Beraz, ari gara sakontasun maila horretan ikusten. Beraz, orduan bi datu multzo ditugu. Alde batetik dugu microwave ondoko datuak eta beste alde batetik ditugu Hubble teleskopiak biltzen dituen datuak eta datu guztiak aztertu ditzakegu eta egiten dugunean gauza sinestezin bat ikusten dugu. Jakin badakigu gaur egungo unibertsoa azeleratuz doala. Eta hasieran azelerazio oso handia egon zen eta gero edatzen hasi zen unibertsoa, baina gero berriz ere abiadura handiagoa hartu zuen. Eta egin dezakegun gauzetako bat da, datu multzo hori hartu, eta hemen ikusten dugu mikrouhin ondoko horretan datu horietan unibertsoa ez dela erabat laua. Eta hor, supernoven datuak erantzi behar ditugu,
lankide batzu egon baitira supernobak aztertzen ikusteko ralentizatzen ari ote den unibertsoaren edapena eta ikusi zuten etzela mantxotzen ari. Baizik eta edapen horrek abiadura gehiago hartu zuela. Beraz, uste zuten behar bada energia negatiboren bat egongo zela grabitatearentzat. Beraz, edapen hori gero eta bizkorrago doa. Beraz, erabil ditzakegu gainera galaxia taldeak edo bestela erabil dezakegu oszilazio edo variazioak ikusten ditugunak mikronden ondo kosmikoa aztertzen ari garenean. Objektu ilun hauetatik gertu dagoen argia horren indartsua da, ezen lertu egiten baitira uinak. Eta datu hauek aztertzen ditugunean ikusi dezakegu unibertsoan objektu asko daudela, eta osagai asko daudela, hau da, areto honetan dagoen guztia, dator datu batzuetatik, hau da, unibertsoaren materiatik, hau da, guk oso euneko txikia ezagutzen dugu unibertsoaren materiaz, hau da, gu dugu energia iluna, ia unibertso oso osatzen duena, gero dugu materia iluna, unibertsoaren parte handi bat eratzen duena, izarrak baita ere 0,5 unibertsoan, neutrinoak 0,3 dira, baita ere hidrogeno eta helioko libre diren objektuak 1,4 dira unibertsoan, beraz gauza asko dakigu, baina lehen asko zer gutxiago genekien. Beraz, orain ikertzen ari gara ikusten den partea. Gogorarazten dizuet oso parte txikia dela materia osoan. Hemen dugu Alexander Friedmanen argazki bat. Friedmanek Einsteinen ekuazioak hartu zituen eta simplifikatu egin zituen. Simplifikatu zituen printzipio kosmologikoa sortzeko, bere argazki bat erakutsi nahi nizuen, ze oso gizon garrantzitsua izan zen, baina orain ez duten borarik azaltzeko zelan egin zuen. Eta orain aurre ikuspen batzuk egingo ditugu. Hau da, eskala independente bat dute. Eta 100 milioika argi urtera daudenak, lurretik eta gero eskala txiki batera daudenak. Ari gara, espektru oso zabal batez kasu honetan. COVID-ekin neurtu genuen goian ikusten duzuen irudi hori. Hor neurtzen ari gara unibertso primigenioa, jatorrizkoa. Objektu horiek ez dira gehiegi aldatu unibertsoaren hasieratik, eta gero ditugu albatu ditudan aldaera hauek. Non argia oso indartsua den, edo horren indartsua den, ezen fotoi, elektroi, leherketa bat gertatzen den. Hau da, pixka bat aurrerago unibertsoa leku garden bat bihurtu zenean, materia horren parte handi bat bere lekura itzuli zen, baina badira gauza batzuk gelditu egin zirenak. Hau da, ditugu azalera handi hauek, hau da, galaxia materiaren zatiki bat ordezkatzen dutena. Bigarrenez ditugu V-bikoitza mapek ematen dizkigun irudiak hor erdian, eta hor rango hau estaltzen dugun, hau da, oszilazio hauen gailurra, lehen aipatu duguna. Eta erakusten du, nola diren gailur horiek, eta leku aldatzea neurtzen badugu, gailurren leku aldatzea orduan triangeluen neurtu dezakegu, eta angeluetako bakoitzak 180 gradutera jaisten diren, eta horrela ikus ditzakegu emaitza interesgarriago batzuk. Eta altuera erlatiboak gailur horietan esaten digute zenbat materia iluna dagoen, hor zenbat materia normala dagoen, eta bar leku bakoitzen. Eta gero dugu Planck satelitea, azpian,
Bueno, zerbait berria ematen du, baina jadanik 2 urte eta erdi dara malanean, gutxienez. Eta isatxa nola baita esateko neurtzen duen. Ikusi ezagun ze itxura duen, funtzionatzen duen? Bueno, hemen ditugu datuak, horiek dira temperatura variazioak eta polarizazio variazioak ere bai. Hau da, temperatura variazioak itxa espero dietekenak dira eta elektroiak argiztatzen bat ditugu eta ez uniformitateari esker izango dugu polarizazio hori eta horrela ikus ditzakegu zenbat gailur dauden. Hemen hasi gara espektrofisika egiten. Eta ikus ditzakegu 9 gailur daudela. Eta polarizazioari erreparatzen badiogu, ikus ditzakegu hainbat gailur daudela. Ikus dezakegu gailurrak aurreikuspenean ikusi ditugun gailur berberak direla. Beraz, zenbaki kopuru bakar bat dago sartu duguna, formula bat eta kurbarekin ikus ditzakegu datu guztiak. Sinestezina da datu hauek ikusi ahal izatea. Eta hemen enkajea erakutsiko dizu. Alde batetik dugu mapa, Plancken mapa, eta gaitasun konputazional handia behar da hori egiteko, baina datuak txertatuko ditugu kurba horretan, eta baita ere datuak txertatu ditzakegu parametro finkoetan. Eta horrela, izango ditugu 100% bereizmeneko datuak elementu hau eta guztientzat. Eta hau oso aurrerapen garrantzitsua da. Duela 30 urte ezingo nukeen imaginatu puntu honetaraino iritsiko ginela horren bizkor. Eta badira pertsona asko guk egiten duguna, guk nolabaiteko erraztatze galaktikoak egiten ari direnak. Hau da, galaxia osoak neurtzen ari dira, detektatu ahal izateko gorrirantzko leku aldatze hori. Hemen datu multzo horretan adierazita daude 120.000 galaxia. Eta ikus dezakegu aurreikusitako kurba hori, ikus ditzakegu gora berak, oszilazioak, eta ikusi dezakegu CMP gune gorrian, eta baita ere ikus dezakegu kolore urdin pixka bat. Eta hori da gertatzen dena, galaxia asko behatzen ditugunean, ikus ditzakegu galaxia zirkular, ondarrezko hauek, unibertsoan daudenak eta zientzialari batzu galaxia hauek neurtu nahi dituzte prezisio handiz hobeto ulertzeko zer gertatu zaien. Beraz, lan handia egin da, ahalegin ikaragarria egin da eremu honetan aurreikuspen hauekin, CMB aurreikuspen hauekin eta baita ere aurreikuspen hauekin kontratu gera, hain zuzen ere unibertsoa ez zela hain komplexua edo ustez pentsatzen genuen bezain komplexua. Orain, abian dagoen ikerketa bati buruz itzingo zuetula bi egun, oso nekatuta ingo ez, hitzaldi guztietan dago naiz, efatzera jo naiz, eta bat. Baina e-mail bat jaso nuen, eta esaten zidaten e-mail horretan, biltzen ari garen datuen erdiak jadanik osatuta daudela. Hau da, eragiketa honen helburua da, 30.000 galaxia neurtzea, gorrirenzko leku aldatze hori neurtzeko. Eta hemen ikus ditzakete maitzak eta zoragarriak dira, egia esan. Kobe 1992tik ona erabiltzen dugu, 30 urte pasatu dira, beraz, Bikoitza 2003an erabiltzen hasi ginen eta Planck 2015-18an. Eta horre guztiak datuak ekarri dizkigu eta jakina horiek orain aztertu egin behar ditugu. COVID horretik informazio asko erabiltzen ari ginen. 7 gradutik 0,3ra pasatu gea, 0,1era eta bar. Kobe teleskopioaz ari gara jakina.
Teleskopio asko daude gure lurrean eta horiek normalean mendi tontorretan daude eta orduan eskalan askoz finago jokatu dezakegu. Behar bada 2030erako Lightbird erabiltzeko gai izango gara eta horiei esker seinale gehiago jasoko ditugu espazioa eta denbora sortu zenekoaz. Fluktuazioak ikusiko ditugu hor. Fluktuazio horiek inflazio aro horretatik datoz, bestelako fluktuazioak ere ikusteko gai izango gara, mekanika kuantikoarenak. Beraz, irudi argiagoa jasoko ditugu eta datu askoz doiagoak. Hemen, esperimentuak ikusten ditugu. Ezkerrean, beko aldean, teleskopio handi bat ikusten ari gara, globo estilokoa, eta tresna hoiek guztiek hobekuntza asko ematen dizkigute neurketei dagokienez. Hor, estazio bat ikusten dugu kupulatik urruntzen dena, eta horiei esker, erradiazio kosmikoa, CMB hori neurtzeko gaitasuna ematen digute tresna hauek guztiak. Tresna gero eta aurreratuagoa dira, goiko aldean ikusten dugu bestelako irudi bat Txilen dago kokatua, oso leku garaia da altua, Andeetan, oso leku interesgarria behaketak egiteko. CMren polarizazio posiblearen ereduaz ari gara, eta hor bi alderdi hartu behar dira kontuan. Modua, irteera bat gerta daiteke erdigunetik eta B modua edo B eredua modu tensorea izango litzateke. Beraz, norabideen arabera egon gaitezke B modu batean edo E moduan. Eta hori ikusi behar dugu fluktuazioak zen norabidetan gertatzen diren. Hemen lortzen ditugun ereduak edo patroiak, Beko aldean ikusten ditugu lehenbizi E patroia eta gero B patroia, bi polarizazioiek ikusten ditugu. Eta gravitazio uinekin lan egiten baldin badugu patroi ezberdinak gertatzen dira eta zenbaitetan aldaketa gerta daitezke, betik era pasatu daiteke zenbaitetan, kasu batzuetan. Hori da ondoko erradiazioa. Irudi eder bat ikusten dugu oso esageratua, hor argia unibertsoaren hasieratik dator. Eta galaxia taldetatik pasatzen da, horiek zeharkatzen ditu, eta horrelako uin batzuk sortzen direla ikusten dugu, bikoizten dijoa seinalea, eta patroitik patroira, betik era pasatzen gara, eta temperatura patroiak ere ikusten ditugu hemen, ezkerraldean, aurrikuspen bat ikusten dugu. Perturbazioak nola gertatuko diren, eta ikusten dugu ze korrelazio dagoen hor, eta B patroien artean. Gravitazio lentearen efektu hori. Eta hori norabide jakin batean mugitzen leku aldatzen ari da. Hori badakigu Kobe teleskopiarekin egindako neurketen ondorioz. Ikusten dugu kurbak nola lotzen diran, batzuetan desbideratze batzuk daude, baina argi eta garbi ikusten ditugu patroia eta gravitazio entearen eragina. Hauek behaketak dira, espektroa daukagu, egitura eta egitura hiperfina ere bai. Datuei erreparatzen badiegu, konturatuko gara,
alde handia dagoela seinale mailan. Eta gune txiki honetan zentratzen baldin bagara, azken lekua da B patroia ikusten den lekua, tensorea den hori. Hau 2015ko gardenki bat da, eta gero, gertuagoko bat erakutsi nahi nizueke. Hurrengo argitalpen batean erabiltzeko asmoa duguna. Beraz, hor datu batzuk ikusten ditugu sateliteek emango liguketena. Ustez, fluktuazioak ikusteko. Espazio denboran gertatu ziren fluktuazioak eta hemen grafika berria daukagu, nun patroi tensoreak ikusten diren. Hau erabiliko dugu hurrengo argitalpenean esan bezala, duela gutxi sortu dugulako. Ezkerraldean, perturbazioak ikusten dira. For the tensor mode isn't known yet. And this is already telling Eta eskuinaldean tensoreak. Zer esaten digu grafika honek? Inflazioan magnitude txikiagoetara goazela, 2 ordenatara zehazki. Ze fluktuazioak sortzen doaz, tamaina bereko kurbak eraginez, baina inflatoiak dentsitate txikiagoa daukanez, dektarro ezberdina da, presio dentsitatea baina txikiago baldin bada hor efektu bat gertatzen da, eta hori behatzen saiatzen ari gara. Hau nahiko konplexua da berez, baina horretan jardun genuen joan den hilean, eta sorpresa hartu genuen, ikusi genuen aurrerapen asko egin dira azken urteotan. Izan ere, orain mapa bat sor dezakegu gravitatearen entearen eragina jasoko duena edo masaren batez bestekoa. Hor ikusten dugu irudia, gravitate lentearen efektu hori oso interesgarria da. Eta hau da beha dezakegun estruktura mota. Irudi hau da hain zuzen, lortzea espero genuena, jasotzea espero genuena, eta lan hori azken 2 urteotan egin dugu, geneuzkan datu guztiak zehatz-mehatz aztertuz. CMB erradiazio hori aztertzen ari gara, berez, detektagaluen sentiberatasuna markatzen dugu ezkerreko vertikalean, sensore mekanika kuantikoa hobetzen joan gara, eta detektagailu gehiago ere baditugu. Beraz, hemen ikusten dugu sentsoren kopuruak nola egin duen aurrera. Bizi 100.000 egin genuen, gero 1000-arekin, gero 10.000-arekin, eta hurrengoan 100.000 detektagailu izango ditugu, eta horrela asko hobeto lan egiteko gai izango gara, eta ondorio interesgarriak eskuratzera iritsiko gara unibertsiari dagokionez. CMB S4 ikusten dugu hemen, sekuentzia oso bat ikusten dugu hemen, tresna hori kolaborazio baten ondorio da, kolaborazio zabal baten ondorio, hau behatoki bat da, egopoloan dagoena. Zergatik ari gara beak eta hori guztiak egiten? Informazio gehiago ematen digutelako, informazio eguneratu ematen digutelako. Behaketak abian jartzen ditugunean, lainoak baldin badaude, informazio hori ez da hainona, eta orduan, hori findu egin behar dugu, gure tresnak findu egin behar ditugu, gero eta behaketa hobeak egiteko. Tibeten badago meseta bat, adibidez, interesgarria dena, Groenlandian ere bai, eta Atakaman eta Antartidan ere bai.
Beraz, gure behaketak hobera egiten ari dira. Txinan, behatoki astronomiko bat sortzen ari dira, inguru honetan hain zuzen ere, Himalaia hor dago, eta ikusten dugu behatokia ze puntutan dagoen, oso puntu ona da, hemen irudi honetan ikusten duzu bezala. COVID aurretik ja egiten ziren behaketak, baina hor dena, mantsotu zen, baina irudia gustatzen zait, harrigarria iruditzen zait, zehatzean ikusten da Himalaia mendilerroa, 5.000 metrora gaude, eta taldearen irudi zoragarria da, benetan. Hau da, egungo datuekin jaso dugun irudia. Where you want to make your observations, right? Suge baten forma ematen digute, eta hemen ikusten duzue berriz ere, behaketak non egiten ari garen. Erabiltzen ari garen tresna dituzu hauek, JAXA, 2027an prest egongo da, satelite nahiko txikia da, 4 metro terdi neurtzen ditu, nahiko txikia da, beraz, baina harrigarria da. Japoniarrak ari dira garatzen. Anyway, Bateriari gabe geratzen ari naiz ordenagailuan, sentitzen dut. Esan bezala, Japoniarrak finantzatzen ari dira proiektu hori, baina lankidetza handia daukate eta babesa handia ere bai. Gravitazio uinak, aurkikuntza handia, handitzat dauzkagu, DIPC-ko kideak eta Neroni artikulu bat prestatzen aritu gara, non esaten genuen gauza harrigarriak aurkitzen ari garela edo direla, gravitazio uinak ikusten ditugu hor. Eta lehen ez ginen gai horiek detektatzeko, horiek antzemateko. Baina irudi honi erreparatzen badiogu, izarren hilerri bat ikusten dugu, eta hor zulo beltzak ikusten ditugu, ligok behatuak, eta gravitate lentearen efektuari esker masa horiek handiago ikusten dira, eta neutroi izarren masari dagokionez, interesgarria dira zergatik. Gravitazio lente horri esker badirudi edo ematen du astunagoa direla, baina badakigu masa ia kasu guztietan 1,4koa dela, eta argiarekin lan hori egiten ari gara DIPC-ko lankideekin. Baina gero James Webben teleskopio ere badaukagu, oso handia da. Hor ertzen ikusten duzuen hori gizaki bat baina altuagoa da, handiagoa da. Beraz, nahiko handia da. Lehen esan dugu argia zabaldu egiten dela, luzatu egiten dela, eta teleskopioak handitu egin behar izaten ditugula argia gorrirantz doan neurrian. Eta espaziuntzian sartzeko, hau bildu egin behar izaten zen, eta hori konplexua zen, zaila zen egiten, baina lortu dugu. Zer ikusi dugu hor ezkerraldean 4 galaxia ikusten dira, guztira 5 dira, Hubbleen irudi bat da ezkerrekoa, baina eskuinaldean ikusten dugu J-U-S eteren irudia, gauza bera jasotzen duena, eta ikusten duzu oso ezberdina dela, espektroaren beste gune bat ikusten ari delako, eta galaxia asko ikusten dira, hor ondoan Hubblenean ikusten ez diranak.
proiektu batean abiatu ginen, doktore gaiak lanean ari dira, bai hemen eta baita Hong Kongen ere, eta zer egiten ari dira doktore gai horiek? Datuak jasotzen ari dira, datuak biltzen ari dira, galaxia talde ezberdinetatik edo taldei erreparatuta. Zer lortu nahi dugu ondoko galaxia horrek lentearen efektu hori jasoko du, eta zer egingo du? Objektuak magnifikatu egingo ditu, handitu egingo ditu, naiz eta oso urruti egon. Objektu horiek zehatzago behatu ahal izateko. Datu asko eta asko ari gara argitaratzen, jende asko artikuluak idazten ari da, baina, bueno, ez dago presarik, nik uste gure doktore gaiak izugarrizko eskarmentua hartzen ari direla. Gure hemengo lankide bat ere ari da honetan lanean, Euskal Herriko Unibertsitateko lankide batek prentsa ohar bat argitaratu zuen, nun esaten zen mekanika kuantikoa harrigarria izan litekeela, ze argi partikula horiek handitzen ari baldin badira, orduan eskala berriekin lan egingo genukela. Bi egoeratan daudenak, eta masa jakin bat eukiko luketela, eta uin luzera bat ere bai, gure galaxiaren muinaren edo nukleoen antzekoa izango litzatekeena, uinak eta bar ikusiko genituzke, eta diagraman dauzkagu uinak ikusteko gainera ze nolako luzera daukaten, nola mugitzen diran gora eta beran, baina nukleoan soraton bakarra ikusten dugu. Bose Einstein kondentsatu ikaragarria erraldoia daukana. Eta benetan horrek aurre ikusteko aukera ematen digu. Alegia, nolakoa izan ote zen galaxien lehen belaunaldia. Hemen, urdinez markatuta ikusten dugu materia iluna, hotza eta energia iluna ere bai. Hemen, uin ezberdinak ikusten ditugu, uin luzera ezberdinekoak, eta egitura osoan ikusten ditugunak, ez da? Egitzen zait, bueno, aukitzegarria dela. Izan ere, galaxia, oso antigualeko galaxiak aurkitu ditugu. Ezkerrean dagoen horri errepatzen baldin badiogu, hor, gorrirantzko leku aldatzea 10-ekoa da. Alegia oso hasierako galaxia da. Eta horrelako gutxi batzu besterik elukete geratu behar unibertsoan. Baina behar bada, zorionekoak izan gara, edo behar bada, ez dakigun zerbait dago horratzean. Hor behian, 11ko leku aldatze bat daukagu, esan nahi du, unibertsoa orain baino 12 bider txikiagoa zela argi gorri hori igortzen hasi zenean. Beste bi galaxiak ere harrigarriak dira. Zer esan du horre guztiak? Ez dakigu. Saiatzen ari gara datu horiek ulertzen. Baina denbora behar dugu, pixkanaka joan behar dugu. Baina harrigarria da galaxia horiek hain hasierakoak ikusteko gai izatea. Ze horietako batzu pasatu dira izarren lehen belaunaldikoak. Horrek ez du auzitan jarriko Big Bangen teoria, baina bai beste ideia asko. Gure unibertsariari buruzko ideia asko. Ez ditu diapositiba guztiak ikusteko, aurrera jarraituko dut, baina esan bezala, datu horiek guztiak erabili ditzakegu bizitzaren seinaleak aurkitzeko unibertsoaren beste leku batzuetan. Beraz, zer egiten dugu? Aurre ikuspenak, iragarpenak, parametroak ezartzen ditugu, esperimentuak egiten ditugu, hori guztia frogatzeko, eta baina arte nahiko ondo moldatu gara. Gauza asko gertatzen ari da une honetan, zundak eta espektroskopikoa daukagu, Euclid misio espazioa ere badaukagu, espazio misioa, hori ja abian da, eta esperimentu berri asko egiten ari dira une honetan. Horrekin bukatuko dut. Ze nik uste dut gehiagik egin dudala, aspaldi bukatu behar nuen, baina tira, mekanika kuantikoak zeregin oso interesgarria dauka unibertsoan,
materia iluna hor dago, eta hor beti hartzen ditugu sorpresak, ez ustekoak, baina argi geratzen da, unibertsoa ordenagailu erraldoi badela, oso eraginkorra. Beti mezu bera jasotzen dugu unibertsoaren aldetik, alegia, abiadura oso handia da, gauza asko egin ditzake aldi berean, eta dakiun gauzetako bat da, badaukagula konexio kuantiko bat leku individual ezberdinetatik. Eta hori guztia uztartzen dugunean, espazioaren ehuna sortzen ari gara. Eta geometriak lantzen duen hori. Evidentzia asko daukagu, datu asko daukagu esateko, unibertsoa ordenagailu kuantiko erraldoi bat dela esateko. Eta hori baldin bada, nola programatu dezakegu ordenagailu kuantiko hori, galdera interesgarria. Ez da horrekin bukatuko dut, mila esker zuen arretagatik.